marrazko. Eta 2 sorosle. Bale? 2 marrazkoak sartuko dira paratxutaren azpian. Bale? Eta beraiek nahiko gaituzte hemen eserita gauden beste guztiak jan. Orduan, nola jango gaituzte? Tiratuko digute hanketatik eta sartuko gaituzte barruraka. Bale? Hanketatik tiratzen. Baina, karo, guri tiratzen digutenean hanketatik esan behar dugu lagundu! Eta orduan, soroslea etorriko da gu laguntzera eta helduko gaitu horrela. Bale? Besapen azpitik. Zer gertatzen da marrazkoak hanketatik tira egiten badigu eta soroslea ez baldin badakago inguruan. Janingo gaitu eta orduan gu barrura, bale? Eta lagunduko diogu marrazkoari beste guztiak jatu. Egongo dira borobiletik kanpo, bale? Bueltak emateko. Bale? Orduan, zer egin badago pixkat txikitu bat dugu borobila zer bestela nien ez dira raiatzen, bale? Orduan, pixkat dutu horretan, pixkat. Eta gero, txingo dugu. Gora, dena batera, Gora, bera, gora. Baloia nahituko dugu eskuek, bale? Orduan jarriko gara horrela. Eta baloia ez ditu botea eman, bale? Botea ez. Horrela. Bai? Hori. Baina, mira, hankak nola esan dut.
Lurrak. Hartuko dut, zuzenean bota. Bale? Orduan, xagua egon bat paratxutaren azpian, eta katuak nahiko du harrapatu xagua, baina guk beste guztiok ez diogu guzti behar. Bale? Eta nola ez diogu guztiko? Mugitzen horrela paratxutan, horrela ez du jakingo non dagoen xagua. Zein da gehien gustatu zaizu?